Aldaketa politikoa eta soziala ez da izango udako ekaitza bat, baizik eta txirimiri. Nik uste dut gauza bat dela aldaketa instituzionala ematea eta beste gauza bat dela erregimenaren aldaketa osoa ematea. Erritmo ezberdinetan egingo dela, bideragarri bilakatu behar dugula, ez dagona onartuz, hori ez da bidea, baizik eta dagona gaindituz. Pairen aldeko eta euskararen kontra ziren beste sektore batzuk, orain aurreskolekin gertatu dena eta bar, eta orduan nik uste dut, gure ikuspegitik ere pentsatu beharko dugula aldaketa eta instituzioetatik egiten ari diren aldaketa, garrantzizko aldaketa hoien alde ere, atera beharko ginatekela kalera. Sektore batzuen nolabaiteko ezinegona, baina hori dena nik uste dut bultzada bat izan behar dula aurrera egiteko eta ez paralisirako. Aldaketa jada jendartetik instituzioetara eraman baldin badugu, bukatu da jendartearen garaia, instituzioen garaia da. Akats handia litzateke hori, ezta? Ezke mobilizazioak zeukaten helburu bat. Orain igual helburua desberdina izan daiteke. Eta hortan datza ere igual, pixka bat, oraindik gure burua ez dugula ondo kokatu, ez? Egun batetik bestera aldaketa instituzional horrek erregimen aldaketa ekarriko zuenaren itxaropena zeukaten sektore batzuen nolabaiteko ezinegona, baina hori dena nik uste dut bultzada bat izan behar dula aurrera egiteko eta ez paralisirako. Tentaldi bat egon daiteke gehiengoak osatzeko aniztasuna aintzat hartu gabe, norbait halako tentaldiri balin badu, hobedu zenbakiei erreparatzea. Eta ezin garela erori erregimenak egingo digun udan eta joku zelaian. Guk markatu behar dugu joku zelaia. Tentaldia da, pentsatzea nolabait, zarata gehiegirik gabe egiten badugu ez direla aserratuko. Haserre daude. Nafarroak etorkizuna dauka, bere izaera propioarekin, bere herritarren nortasunarekin eta bere garapen sozial eta ekonomikoaren ikuspegi batean, soilik proiektu propio bat garatzen baldin badu. Beraz, etorkizuna ez dago hor, etorkizuna Euskal Herritarren ongizatearen ikuspegi batetik Euskal Herriari begira dago, Nafarroaren izaera eta nortasuna aintzat hartuta.